Sapelatzak ez dio bere buruari ezer leporatzen. Ez du kezkarik erakusten pantera beltzak. Pirainek ez dute inoiz euren jokaera zalantzan jartzen. Eta kriskitin sugeak bere burua onesten du etengabe. Ez da mundu zabalean txakal autokritikorik. Otia, kaimana, trikina eta ezpara euren larruan gozo bizi dira. 100 kilo pixatzen du orkaren bihotzak, baina funtsean arma da luma bezain. Eguzkiaren hirugarren planetan, kontzientzia garbi lasaia, aberekeriaren zantzu argiena dugu. Ahizpak ez du poemarik idazten, eta segurazki ez du jadanik poemarik idatziko. Amarengandik datorkio ohitura, gureak ez baitzuen poemarik idazten, eta aitarengandik jakina, hark ere ez baitzuen poemarik idazten. Ahizparen aterpean seguru sentitzen dut neure burua. Ahizparen senarrak ez luke inolaz ere poemarik idatziko. Badakit nire hitzek Adam McDoughiren testu bat ekartzen dutela gogora. Baina etxekoen artean ez du inork poemarik idazten. Ahizparen kajoiek ez dute poema zaharrik barruan. Haren poltzan ez da poema idatzi berririk. Eta bazkaltzera konbidatzen nauenean ere, badakit ez duela poemak irakurtzeko asmoz egiten. Bere zopak gozo-gozoak dira eta ez dute esan nahi ezkuturik. Eta kafea ez da inoiz eskuizkribuetara erortzen. Etxe askotan inork ez du poemarik idazten. Baina kideren bat hasten bada, gutxitan izaten da bakarra. Batzuetan, poesia ur-jauzien antzera erortzen da belaunaldiz belaunaldi. Eta elkarrekiko sentimentuen baitan zurrunbilo arriskutsuak ditu sortzen. Ahizpak ahozko prosa dotore xamarra du, eta literatur lana postal turistikoetan agertzen du soilik. Urtero urtero promesa bera errepikatzen duen testu honekin. Bueltan dena kontatuko du. Den dena.